Dikra du izena eta Dikraren gurasoak Marokotik etorri ziren, bera hemen jaioa da. Orain alegin bizi da eta batxiler ikasketak egiten ari da eta Jatorkin elkartearen diploma jaso du. Gurekin da Dikra Maris. Kaixo. Kaixo. Ongi etorri. Atxaldean. Ara, hortxe. Dikra, ikusten dugu diploma eskutan duzula. Bai. Ilusia egin zizun diploma jasotzeak? Bai, azken finen da, nikineten lanat esfortzun rekonozimentu bat bezala eta netzako motivazioa bezala ikasketetan aurre egiteko. Eta zuk diploma jaso aurretik ezagutzen zenuen Jatorkin elkartea? Ez, hasieran ezagutzen, ja diploma emateko nahi deitu zidatenen, baina hor hasi nintzen gehi irakurtzen baietaz, informatzen, eta hor ezautu nuen diploma eman zidatenen. Erakutsiko zu pixka diploma horrela zuzen jarri eta geldi hola kamarak ikustezan, zure izena abizenekin, eta ikusten dugu. Zure errendimendu akademiko nabarmenaren aitorpena. Bueno. Hitz polita dira, ezta? Bai. Eta Amaia Agirrek esaten zuena, ezta? Sariak beti dira motivazio. Zuretzat ere motivazio izan da, sari hau? Bai. Azken finen izan da, netzako indeten lana eta esan izten bezala esfortzue, orduan olako premiok tala motivazioa dezela matiate aurreiteko eta ikasten segitzeko. Eta baloratu iteit olako gauz txikik, azkenen motivazioa dezela. Dikra, zuke diploma jaso duzu, baina aukerak suspertzen inklusiorako proiektuan ez duzu parte hartu, ez da? Ez. Ni txikitatik etorri nahi zonean, hemen jaioa naiz, eta txikitatik egin naiz eskola, orduan ez dut behar izan launtza espezialoi, zen ni beti jakin izan dut euskera txikitatiken, eta orduan komodo honaiz ni eskolan. Mirienek esaten zuen, askotan hori egiten ez dutenek, oztopo handi bat izaten dutela, zure kasuan zorionekoa zu, ez da? Zure gurasoek umetatik oztopo hori konpondu dutelako, ez da? Bai. Eskaran ere gurasoi, txikitatiken ja eskola sartu zidatela, eta nizorteak bi urtetatik ja eskolan naula, eta ja hizkuntza txikitatiken dakit. Beste batzuk ez dakani bezalako zortea, betorri hemen lau, 6 urtekin, 12, eta ez du jakingo euskara, gehiago kostako zaila euskara ikastea, eta hemen ikastea. Zuk ere lagunduko zenioke? Laguntza behar duen ikasle bati etxeko lanekin esate baterako, proiektu polita iruditzen zaizu? Bai, nik parte hartzuko nuke. Zer nahi launtza asko gustatzen zait, eta gehiago olakotan, jendek launtza asko behaulako ikasteko eta inklusioa bezala zatzeko. Eta pentsatzen dugu, etxean gurasoen bultzada ere garrantzitsua izango dela, ez da ikasketen bidean, bultzada horrek ere asko laguntzen du aurrera egiteko. Bai, nire gurasoek beti ondie aurreneko momentuken nahi ikasketan bultzatzen, beti esan izan diate ikasteko, nire futura bezala zatu darraketela, eta behaiei eskerra naiz ikasketa ikasten, eta oso guztuan nire gurasoekin ze beti eman diate apoio puntuoi aurre egiteko. Zuri zer iruditzen zaizu, Jatorkin elkarteak egiten duen lana? Oso ondo iruditzen zait, ze hemen jende etortzea launtza gabe hizkuntzak ez daki, batzuk erdera, euskera eta bazitzezte jakingo eta honea etortzea eta behien launtza aurkitzea euskera eta erdera ikasteko behientzako izan behau, kiston apoioa eta kiston launtza handia. Horren batxiller ikasketak egiten ari zara, lehenbiziko urtean zaude? Bai. Eta zer moduz hasiera, orain hasiera neketxuak, ez da? Bai, oain flojo hasikoak goian ustez zailtzen jungo ala dena, ze oain hasiera ez du ez asko oso fuerte hasiko. Orain dik etxeko lanik ez dizuete eman? Etxeko lan gutxi. Etxeko lan gutxi. Zer bai, nora joaten zara? Tolosako laskorain, batxillergoa. Eta zer ari zara edo zer aukeratu duzu, batxillergo gisa? Zientzietatik jo naiz, biosanitaritza, eta batxe. Eta zer ikasi nahiko zenuke, aurrera begira? Elektrokardiologia. Elektrokardiologia? Bai. Hori medikuntzatik izango da, ez? Bai. Medikuntza esaten da, kanpotik begiratuta bintzat, zaila dela, ez da? Bai, saiatu inbarkoa. Bai, ez da? Bai. Zergatik medikuntza? Oso interesante irutzea gure gorputze eta medikuntza da, nik usatzen ezkiten bi gauz, jendei launtzea, eta gorputze eta anatomia eta dena kiston pi usatzen zaitu orduan. Bada bi gauzoik baten. Horrek esan nahi du, batxillerra ere orduan zientzietatik hartuko zenuen, ez da horretarako bideratuta, ez da? Eta horre laguntzen du? Bai. Zein dira zure ikasgairik gustokoenak eta zertan daukazu agian zailtasun gehiago? Gustokoenak anatomia,
biologia eta kimika. Eta zailtasun gehiena azket inglesen. Hezkuntzak... Bueno. Amaia, begira, batxillarrean, lehenbiziko kursoan, aurretik asko dauka oraindik, baina ilusio hori gehiago falta. Bai, justu nire Laskorean ikastolako ikasle izana naiz, ni justu letretakoa, latina eta grekera etzelako atera, bestela grekerare hartuko nuen matematika guztiagatik orduan leku berekoak bai, baina uste ez bi mutur islatzen ditugula. Ni jakin nahiko nuke, unibertsitatera joan nahi duzula aipatu duzu. Bai. Unibertsitatera joateko badakigu, bidea egin behar dela, badakigu ekonomikoki ere ez dela beti bide xamurra izaten, anai arreba gehiago dituzula ere badakit, gurasoek bultzatzen zaituzte, zuk zure jaioterrian aukerarik izango zenuke unibertsitatera joateko? Ba, nik uste baiet. Nire gurasoek jaio nahi zenetik, beti izan die ni ikastea, eta nire anai eta nahiz bai beti izan die ikasketak diela garrantzitsunak. Eta nik uste nire jaioterrin, ikasketak nire gurasontzak adala importantena. Zer behiek ez deuki aukera ikasteko. Hori da, esan behar nizun. Gure behien semala baina ideman aukera ikasteko. Ba, nire partetek ere zorionak zure gurasoi eta ea ba, alegin hortan. Eskerrik asko. Asmatzen duzuen. Bai, gainera askotan ikasteko aukerarik izan ez duten gurasoek beti nahi dute, ez da? Euren Emilian, euren seme-alabek ikasteko aukera izan dezaten, ez da? Bai, aukera izan ez duten pertsonak, azkenen bereien seme-alabantzako hoi nahi izateute bai.